Nafarroak koronavirusaren 105 kasu positibo berri zenbatu ditu azken egunean. Osasun departamentuak ostalaritzari ostegunetik aurrera 10 arte luzatzeko eta barruko instalazioak 130 edukierarekin zabaltzeko aukera proposatu dio. Osasun departamentuak gogorazten du gabonak aurrean ditugula eta alkohola gehiegi edatzeak koronavirusaren aurreko prebentzioa erlaxatzen duela. Nafarroak mugak zabalduko ditu abenduaren 23tik 26ra eta 30tik urtarrilaren 2ra. Nafarroak 186 plaza eskainiko ditu osasun zientzietako espezialista prestatzeko. Egoitza zentro berriek 130 plaza izango dituzte gehienez adinekoen kasuan eta 70 desgaitasunen kasuan. Dentixen itxierak kaltetutako pertsonek urtarrilaren 3 arteko epea dute beren hartzekodun egoeraren berri emateko. Abuztuaren eta azaroaren artean Iruñeko udalak ziudadelako 6.000 metro karratuko hormaletako esku hartu du eta armada etorbideko sarreratea zahar berritu du. Deabroaren errotak Nafarroko parke eolikoen ugaltzaren inguruko erreportaje berezia estrenatuko du ahotsa.infok abenduaren 11an Iruñako Kondestable jauregian arratsaldeko 7:00. Larunbatean goizeko 11etan zure antzerkitxo Arbonies krafeteran Zibibos Iturrama Iruñan. Larunbatean 12:30 neguko bermutiko kontzertuak Afu Larruazalean Katakraken. Larunbatean arratsaldeko 6:30 aurrentzako antzerkia Arotzaren ipuina Uharteko kulturetxean Hiru Herri Trokolo taldearen eskutik. Larunbatean arratsaldeko 7:00 kontzertua Gatibu eta Ana Tijus Baluarten. Ostegunean 1999 PCR eta antigenen frogak egin ziren Nafarroan eta ondorioztatu dira 105 positibo berri. Positibo tasa 5,5 kokatuz. Azken 7 egunetako emaitza txarrenak dira. 80 kasuren inguruan ibili gara eta azken datu honek ez dakigu igoera berri baten atarian gaudela adierazten duen edo emaitza puntuala besterik ez den. Alsasu, Elizondo eta bigarren zabalgunean eman dira bakoitzan 7 positibo berri, jarraian Bosna, Burlata, Kastejoi, Leitza eta Donibane auzoan. Honen harira aipatu ere azken 24 ordutan Nafarroan gela bakarra itxi dutela Garesko ikastetxeko lehen hezkuntzako 5. mailako talde bada 20 ikaslerekin. Ikasleen 0,76 isolatuta daude beren etxeetan. Nafarroko Gobernuko Osasun Departamentuak ostegun honetan izandako bilera teknikoan ostalaritza sektoreari datorren abenduaren 17tik aurrera irekiera ordutegia 10 arte luzatzea eta barneko instalazioak 130ko edukierarekin zabaltzeko proposamena luzatu die. Neurri horiek foru exekutiboak jarduera berreskuratzeko konpromisori jarraitzen diote beti ere, baldintza epidemiologiko eta osasun baldintzak mantentzen badira. Nafarra oso arrisku handiko fasetik arrisku handiko fasera pasatu da. Sektoreak laguntza ekonomikoak ditu pandemiak bere jardueran duen eragina konpensatzeko. Departamentuak lan ildo teknikoarekin jarraitza planteatu du hurrengo malgutze fasei begira osasun adierazleen arabera berriz irekitzeko prozesua sendotzeko helburuarekin. Nafarroko Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuak gogorazi du gabonak aurrean ditugunez alkohola gehiegi edatzeak efektu negatiboak eragiten dituela osasunean epe labur zein luzera. Eta koronavirusaren pandemiaren egoera honetan prebentzio neurrien aintzinean erlaxatzea eragin dezakela hots, pertsonen arteko distantziari edo maskara erabiltzeari dagokionean eta beraz kutsatzeko arriskua areagotu.
Nafarroko Osasun Publiko eta Lan Osasunaren Institutua berriro aktibatu du, hoi dena, edatxak gehiegi izan daiteke beberlo normal puede ser demasiado kanpaina. 2017az geroztik urtero bultzatzen duena, oraingoan, ohikoa dena ospatzea ere bai. Desberdin egin dezagun mezua du ekimenak, era horretan, gogorazten du orain ezin ditugula topaketa sozialak beti bezala egin. Beste era batera planteatu behar direla, koronavirusaren aurrean ezarritako prebentzio neurrikin. Alkola gero eta gehiago konsumitzen badugu efektu gehiago sortzen dira neurri hoien aurrean. Esate baterako, personen arteko distantzia murrizten da, maskararen erabilera erlaxatzen da, arrisku sensazio gutxitzen da, egiten dena eta sentitzen dena aldatzen da. Horrez gain gehiegi konsumitzeak sistema immunia ahuldu dezake eta zenbait gezurrek baieztatakoaren aurrean, alkolak ez du koronavirusaren aurrean babesten. Gainera, gure harreman personaletan ondorioak ditu eta familietan alkohol konsumitzeak eragina izan dezake adingabeak zaindu eta ezterakoan. Hori guztia dela eta garrantzitsua da alkohola edanez gero prebentzio neurria mantentzea, maskara erabiltzea soilik edan eta jaterakoan izan ezik eta hitz egiteko erabiltzen jarraitzea. Personen artean gutxienez metro terdiko distantzia izatea, itxitako tokiak maiz aireztatzea, eskuak sarritan garbitzea. Adibidez, jan eta edan aintzinetik eta objektuak ukituz gero, edateko edalontziak eta botilak ez partekatzea. Gainera askotan, alkoholaren konsumori tabakoren konsumoa gehitzen zaio eta hori bilakaera larriagorekin lotzen da koronavirusa kasutan. Egungo pandemia bezalako egoera zailean edogon ezin emozionala eragin dezakela kontuan hartuta. Gogoratu behar da alkohola konsumitzeak ez duela konponduko okertu baizik. Beraz, garrantzitsua da kasu hoien aintzinean laguntza bilatzea konfiantzazko personengan edo profesionalengan beharrezkotzat jotzen bada. Alkohola kontsumitzean COVID-19aren prebentzioan lasaitzen gara. Musukoa ez erabiltzeak eta distantzia ez errespetatzeak eragina izan dezake gure elkarretaratzeetan. Oidena edatea gehiegi izan daiteke. Oidena ospatzea baita ere, egin ditzagun bestelako ospakizunak, musukoarekin, distantziarekin, aireztapenarekin eta eskuak garbituta. Nafarroako gobernua. Gobierno de Navarra. Egu berri begira Nafarroak hartu dituen neurrien berri eman du Santos Indurain Osasun Kontseilariak hortzegunean eta argi utzi du zuhurtziaz jokatzea dela gobernuaren lehentasuna. Horretarako pixkanaka arinduko dituzte indarrean dauden neurriak beti ere pandemiaren bilakaerak eta ospitaletan dagoen egoerak hobera eginez gero. Hartara aurreikusitakoaren arabera, Nafarroko mugak itxita segituko dute, baina salbuespena eginen dute egu berrietan, familiek elkartzeko aukera izan dezaten. Horretarako, abenduaren 23-tik 26 eta abenduaren 30-tik urtarrilaren 2 mugak zabalduko dira Nafarroan. Halere, 11etan etxeratzeko agindori eutsiko diote Gabon gauean eta Urtexar gauean salbu 2 egun hoietan, ordu bota terdik arte baimenduko dituzte joan etorriak. Gabonetako bilera pribatuak gehienez 10 personakoak izan beharko dute eta ezin izanen dira etxe berean bizi ez diren 2 familitik gora elkartu. Nafarroak 186 plaza eskainiko ditu osasun zientzietako espezialistak prestatzeko 2020-2021 deialdian. Osasun prestakuntza espezializaturako kreditatutako unitate eta zentroetan. Foru komunitatea da eskainitako plazen tasarik altuena duen autonomia erkidegoa. 28,4 plaza 100.000 biztanleko. Lanpostu horietan sartzeko hautaprobak 2021ko martxoren 27an eginen dira. Nafarroko gobernuak eskubide sozialetako departamentoa proposatuta Nafarroan adinekoentzako egoitza berriak martxan jartzea arautzen duen foru dekretu bat onartu du. Dekretu horrek 130 persona har ditzake gehienez, kopuru hori 70 iristen da desgaitasuna duten personentzako zentroen kasuan.
eta persona ardaztuen arreta eredua txertatuko du, haren autonomia eta egoilarren erabakiak hartzea indartuz. Araua indarrean sartuko da Nafarroko aldizkari ofizialean argitaratu eta handik 3 hilabetera. Bertan, hainbat baldintza aurkezten dira adinakoentzako, desgaitasuna duten personentzako eta gaixotasun mentalak dituztenentzako zentro eta gizarte zerbitzu berriak, gizarteratzeko zentroak eta eguneko zentroak abian jartzea baimentzeko. Dekretuan espazioak eta artatutako personen antolakuntza erregulatziaz gain, arreta eredu parte hartzaileagoak eta hartatutako personen premietara egokitutakoak bultzatzen dira. Eskubide sozialetako departamentuak personengan oinarritutako arreta eredua ezartzeko diseinatutako helburuaren arabera. Eskubide sozialetako kontseilaria Carmen Maeztuk ostegunean foru dekretu berria aurkeztu du. Personen autonomiarako eta garapenerako Nafarroko agentziaren zuzendari kudeatzailea den Ines Francesekin eta departamentuko idazkari orokor teknikaria den Nacho Iriarterekin batera. Eskubide sozialak 2019az geroztik lantzen duen egoitzen eta arreta zentroen gaineko ereduan jada jasotzen zen lehen aldiz idatzi zenetik egoitzetako plaza kopuruan mugatzea. Maeztu kontseilariak azaldu duenez, testuak proposatzen dituen neurriek garrantzi berexia hartzen dute une hauetan, segurtasun handiagoa eskaintzen baitute etorkizunean izan daitezken koronavirusaren antzeko egoeren aurrean. Hoietako asko jada jasota zeuden eta beste batzuk sartu ditugu egoitza zentroetan egindako auditoretzen ondorioz. Hemendik aurrera egoitzetako gehieneko plaza kopurua mugatzeaz gain gutxienez azaleraren 65% gehienez 16 laguneko bizikidetza unitateren inguruan eratuko da. Etorkizuneko zentroetan sukaldea edo egotzeko zona bezalako espazio komunak edo internet dutenak izatea aurreikusten da eta banakoko logelek gutxienez 14 metro karratuko azalera eta bikoitzeko 20 metrokoa izan beharko dute eta edonola ere bainugela bat ere bai. Plazen 80% banako logeletan egon beharko du. Dentix Hortz Kliniken kateak ixteko prozesuarekin dio hilaren 3an estatuko aldizkari ofizialean hartzeko dunen konkursoaren deklarazioa argitaratuta. Nafarroan erabaki horrek kaltetutako 3.000 persona inguruk bukatu gabeko tratamentuekin eta egindako ordainketekin urtarrilaren 3 arteko epea dute kopuru horiek konkurso administrazioari erreklamatu eta dirua berreskuratzen saiatzeko. Iruindarrak ohituta daude urtean zehar aldamio eta plataforma jasotzaile handiak ikustera ziudadelan eta harresietan. Izan ere 5 kilometroko luzera duten hiriko gotorlekuek etengabeko mantentzen lanak eskatzen dituzte eta 2014tik enpresa espezializatuek egiten dituzte, Iruñeko udalaren zuzendaritzapean. Hiriko perimetro gotortua monumentu nazional izendatua ondare eta erakarpen elementua izan dadin etengabe garbitu behar da. Landaretza kendu behar da harrien arteko juntura kondatzen dituelako eta ura harlanduetan sartzea ahalbidetzen duelako. Eta ura izozten denean hoiek hausten dituelako eta batzutan materialak berritu behar dira. Hilabete honetan adibidez errege Bastioiko kontraeskarpakoak, autobus geltoki inguruko lubanarrakoak. Une honetan esaterako espazio horretan hormaren gailurreko harrien azalen 170 metro berritzen ari dira, 50 metroko luzera eta 6 metroko altuera duen aldamio baten laguntzarekin. Landaretzak kaltetutako elementua jartzen dira askotan aldez aurretik harrientzako lantegi baten lagunduz. Aurreko hilabetetan ziudadela izan da alegin hoien xede, hormatalak, bastioiak, ilargi erdiak, kasamatak, poternak, kaperaren aurrealdeak, tunelak eta harresi barrutira sartzeko armada etorbideko sarreraren zaharberritzea. Abuztuaren eta azaroaren artean ingurune horretako ia 6.000 metro karratu garbitu dira eta harlanduen 120 metro karraturen juntura konpondu dira, hoiek finko eta egoera unean mantentze aldera.
San Bartolome gotorlekuan ere esku hartu da, 18. mendean gehitutako gotorleku aurreratuan, Iruñako gotorlekuen interpretazio zentroa berriz irekitzeari begira. Mantentze lanetarako kontratu berexionek arresiez gain erdiaroko zubiak ere barne hartzen ditu. Urrian esku hartze espezializatuak arrotxapea izan du ardatz, Santa Engraziako zubi gotikoa hain zuzen. 13. mendea baino lehenagokoa, bertan paramentu vertikalak eta galtzada garbitu dira eta horrez gain oinarri dituen zubi branketan esku hartu du eta zubi bularrak zaharberritu dira zeinek ur goraldietan uraren bultzada minimizatzen duten egitura gisa funtzionatzen baitute. Urtero Iruñako udalak 150.000 euro bideratzen ditu lan hoietara, 2019an ohiko garbiketa eta konponketez gain beste esku hartzen batzuen artean eraikin singularreko lubanarroetan jardun zen. Barbazan pasealekuko Petrila altxatu zen, Santa Maria la Real plazako eskaileren inguruan eta tamaina handiko 2 habe ere ordeztu ziren Ziudadelako armaretoan. Deabroaren errotak Nafarroko parke eolikoen ugaltzearen inguruko erreportaje berezi bat estrenatuko du ahotsa.infok Sustrai Fundazioaren laguntzarekin helduden abenduaren 14an Iruñako Kondestable jauregian arratsaldeko 7:00. Erreportaje honetan parte hartu dute Nafarroan eraiki nahi dituzten parke eoliko berrien aurka sortu diren herri ekimenetako kideek, Sustrai Fundazioaren partaideak eta gure lurtalde ekologistak. Ikus-entzunezkoak 16 minutuko iraupena du eta bertan parke eolikoek eragiten dituzten arazoak aztertzen dira. Kalte ekologikoak mendi eta gune babestuetan kalteak hegaztien populazioan. Energia ekoizpen berriztagarriaren izenean parke eoliko berri hauen eraikuntza kolore ezberdinetako gobernuen bedeinkapena jaso du. Proiektu hauen aurka altxatu diren ahotsak beren aldetik energia jasangarria ekoizteko beste eredu bat aldarrikatzen duten. Larunbatean goizeko 11:00, Zibibos Iturraman zure antzerkitxoa Arboniez krafetera 6 eta 11 urte bitarteko aurrei zuzendua persona heldu batekin etorri beharko dute. Sarrera 4 euro aurrez izen emanda webikoitza.pamplona.eskultura.esen edo 010 telefonoan edo aurrez aurre edozein Zibibox guneetan. Larunbatean eguerdiko 12:30 neguko bermutiko kontzertuak Afu Larruazalean Katakraken Iruñan areto nagusian. Sarrera 5 euro ikusle kopuru mugatua. Tokia gordetzeko deitu kantinara 948 22 55 20 zenbakira. Musukoa derrigorrezkoa da. Ditugu mugak azala ditugu minak gorputza lurraldea larruan erresistentzia. Larunbatean arratsaldeko 6:30 Uharteko kulturretxean. Haurrentzako antzerkia Arotzaren ipuina Trokolo taldearen eskutik. Larunbatean arratsaldeko 7:00 Iruñako Baluarten kontzertua Gatibu eta Ana Tiju. 20 urteko geldialdirik gabeko bidean arnasa sakon hartu eta erabaki garrantzitsuak hartzeko ordua dela erabaki zuen Katibuk azken indioak disko berria ondu aurretik. 360 graduko hausnarketa egin du taldeak atzera, alboetara eta aurrera begira. Azken indioak garela diote, egia ote?
Gadibuk musikaren katebegitik begiratzen dio munduari, rock and roll katebegitik zuzentzen zaio musikari, kulturaren katebegitik dagio kuku etorkizunari. Lotzatu beharri ez, hausen azni da gustoko ez banozu jodidu zaitez bizitza maite dut nik